Gaur, programaren zuzendariaren mezu bat jaso dut. Lapanto omen dator gure saiora, bai. Zein ote da Lapanto? Agian ez da Lapanto eta da Lepanto, eta Lepantoko bataiari buruz hitz egitera dator. Panto, Lapanto, agian Pantone bat dator? Pintore bat etorrikote da? Edo humoregile bat bere pantomimak egitera? Ahí ba, Lapanto. Agian Pantoja etorriko da Se me enamora el alma abestera? Ai, ama, ez Lepanto, ez la Pantoja, ez pantomima. Etorriko zaigu Irati Erauzkin. Ikusiko zue, zezaio ederra, Lapanto. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Irati Erauzkin, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, amore, Kaixo, hemen dakau, Euskal Herriko salseoaren erregina, ez da? Hoi da, hoxe naiz ni. Zer moduz, ongi etorri honea? Ondo, bai. Zu pixka beldurrakin egon barko zina, zenen zukalde... Bai. Bai. Zukalde, ni uste nun dantzan, obeste zozein berren nun salseoen bat, eta horrek bildur gehiago mateit. Bueno, hori bai, bestia ondo. hori bai. Bueno, Pantojakin ez dakazu zer ikusikan, ez da? Ez, berez ez. Bere esaldi batekin bai. Bai, azaldu ingo izut, Bota. A ber, ni beti izan naiz oso, nik uste izan berdara pixka txula eta hola. Bai. Orduan, nire lagunei beti esaten nien, ba igual, mutil batekin, zeuden drama bat eukitzen, eta hola, eta ba nik beti esaten nien, zuk euki barra eukezuna da aktitud Pantoja. Osa, dientes, que es lo que les jode. Orduan, pues, juten izan beti hola, en plan, altiba juteko. Osa, tipo hortio pasatzen balen bada, pues, txika, zu gehiago. Eta hori zan, pues, nire esaldia, eta orduan, pues, hortik atea zan aktitud Pantoja. Pixkat badaka. Eza bere fana naizelako, eta hola, baizik, eta bere jarrera, folklorika baten jarrera asko gustatzen zait. Bueno, eta esan duen bezala, zukaldian orduan ze, batez? Batez, zero, ez. Nire jo naiz, aldamenekoa konbentzizteko, nire gatik zukaldatzeko, eta nire tarten hola zigarro batekin. Benetan? Hombre, claro, ni soziedaden hori egiten dut. Ni kontenidu ekartzen. Hemen zukaldian ezin da erre, vale? Bai, badakit. Patata zuritu bai. Venga, vale. Vale, gutxien ez, eta gero zerbait egin lagundu goiazu. Bueno, ingo deuna da, ondo pasa, eta saltzegoak inibili. Bueno, lagunak, eta Irati o Lapanto, nola ditu behar? Lapanto, zuna izun bezala. Lapanto, venga, oso ondo. Bueno, ingo deuna da, hemen, gixau bat, esan deun bezala, txerrian burualdiagin, eta ingo deuna hau da, laukitxotan puskatu, mostu, alegia, sartaian prejitu, gatza eta piper pixkatekin, bertatik ateako deu, eta gero hor tomate saltxe bat prestatuko deu. Barazke mordo batekin. Tipulina, piperra, baratzuria, hoi ondo erregoziko deu, gero bertara botako deu erramu ostopare bat eta tomatia raiatua, eta hoi murrizten dandian ardua botako deu, dazkaun haragi pusketak bertara, eta urpizkatekin estali, eta gixatzen utziko deu. Eta hoi dena murriztuta da honian, ingo deuna da plateraratu, arrozan odolkiakin, eta baitare patata prejitu batzukin. Patata zuritu, laukitxotanin, oleotan prejitu, haure sartaiti pasan, eta gero plateraratu, gixaua, bai odolki eta patatakin. Ados? Perfecto, nik irenten agunero, vamos. Bai? Hauzitun duzu, a ber. Etxea zukaldean aritzen eserrez. A ber, bai, zukaldazen dut, baina beharrezkoa dana. Osa, bai, ensalada, petxuga, eta holako zeak, baina saiatzen naiz aldan gutxina komplikatzen. Denbora gehiago pasatzezu edukia egiten, ez da? Claro, bai, dudik. Ze eduki egiten dezu, a ber. Nola topatuko zaitu uste sare sozialetan? Irati Erauzkin jarrita. Irati Erauzkin. Lapanto jarrita ez taterako? Deskriptzioan dauket, gero. Irati Erauzkin nola izena bezala, eta gero behian jartzen du Lapanto, honez guatzen oso ondo jarrita dauketen, baina, Vale. Eta, pues, iten detena pixkat, eske ez dauket zerbait hola zehatza neri definitzeko. Baina, adibidez, bai egin detena izan da, elkarrizketak eta hola,
ba, igual, Aristerrazun egon du nintzen, eta galdetzen, ba... Aristerrazuko ozean... Ni oso folklorika naiz, Ona. Oso folklorika, osea... Nizu nik situatzen digan, zuri. Baina, bueno. Inberdeuna da hemen, mingaina eman, eta aldi berian lana pixka, bale? Bale, a ber lortzeun, mingaina eman, hori seguro. Seguro, bai, ikusten nahi naiz. Bueno, eta hor duna, area juntzinean da, zeintzen dunan bertan. Ba, inun hoi, jendeai galdetu, pues jende euskaldun eta folklorikoai galdetu, a ber, Toto de Loca ezautzen zon. Toto de Loca, zer da hori? Quiere Toto de Loca, perra por la boca. Oi, ez dut ezautzen, a ber, entzun beharko etorri denik, entzun beharko, jarri beharko naiz, eguneratu beharko naiz, eta jendeak ezautzea altzun, oze esatez izuen. Pues batzuk ezautzen zuen, baina oso gutxik. Eta gero alderan zizinon, metrika kontzertua jun, eta, a ber, kupelan boia kontarrun kaso ezautzen zuen. Ai, ama, a ber, zenbat festetan dantzatu dugu kantu hau, ez da? Earki dantzatzen, bai. Bai. Bueno, eta egia zen, gaur egungo gaztedian sekulako nasketa dago, ez da? Leheno bai izan, ez dakit, batzuk tradizionalagoak, beste batzuk izatezian, ez dakit, heaviagoak, beste batzuk punkiagoak. Gaur egun, gizona beraztasuna, eta gazteak danditik angustatzaio gazte askoi, ez da? Bai, gaina, adibidez, euskal talde asko eta hola egiten duela, adibidez, trap eta estilo modernogo batzuk esango dugu, oain ere folklorea asko sartu du barruan. Eta ni, pues, nasketa horren parte naiz, klaro, ez da oso oikoa, pues, Toto de Loca eta boia kontarrun kaso izaten ere kantu favoritoak. Bai. Hala da, bai, agia zen, gaur egungo musikerok etozten dian nien honea, eta esaten diozunean, zuk ze generokin ibiltzea, eta jo gustatzen genero baten barruan sartzea, ez da? Batzuk bai, bakak garbi, baina beste askoi ez da? Hoi da, aiz, Aristerrazua juten balin batzea, baki guztien izangoan generoa. Baina, nahi gustatzen nasketa horiek egotea, eta gaina nahi horrek ematen aukera, pues, eduki gehiago iteko, ez? Zenik asko, oza, ni psikologa naiz, bakita izala pentsatzen paziente bezala talentu gehiago dagoela hemen, eta hie da. Pero bueno, psikologa nahi, psikologia ikasi non, eta ni asko fijatzen naiz jendea nola dan. Eta, pues, estereotipoak, eta holako gauzek, eta gustatzen eta ezkita. Ardu nik egiten da, askotan, adibidez, aurreko baten oain gogatu naiz. Nire dukia izan zen, erretzaile mota ezberdinak, ez? Pertsona bakoitzak, erretzen duten pertsonak ze motatakoa dian, ze diferentzie duen, egin nuen ere bai, euskaldunen pixkat estereotipoaz, jurrutxintxuak, edo eskinetuak, edo lako zeak, ze evoluzio duten, ze pertsonalitatea duen, eta hoi. Eta hori egia esan, erretzaileena komentatu ezuna, baina gero, normaltasun, eta hori erabateko, baina gero, sorpresa asko topatzitu zure, bai. Zeratik, kanpotikan ikusten dan, esaten dan bezala, gero, ezagutzen desunean pertsonare, askotan, txokeak eramaten dituzu, ez da? Neri adibidez, hori asko gustatzen zait, adibidez, neri bete esaten, neri gustatzen zait piloa salseoa. Gainera ni Alex Padillan lagune naiz, dudik gabe imaginatzen duzu nolako agea bata bestea. Egontzate gaina saio bat iten, ez da? Irratian edo nuni bilizate. Claro, eman barkatzuen programa bat guri, Bai. Ezakitzu zea izaten galtzen, Spoiler maitea programa, genuen, Instagramen eta TikTok eta hola, komentatu pertsonaiak, eta esaten zen esaldiak, eta horrela, eta bueno, kriston zirkoa, maravilla, salseo puro y duro. Eta zuk usten dezu, telebistara eraman behar zaituztela, eta egon hor ez da programa bat zuentzako, ez da? Por supuesto. Bai, Bedo ze izango zen, eguneroko programa bat, azte burutan berezi bat, edo ze gustatuko zitzaizun? Nei foko bat ematen jazu, eta ni egunero gongo nahi zuen. Egunero. Bueno, eite ben, badakizue, Alex Padilla, ezaguna, eta irati erauzkin, gogo askokin, ez da? Bai. Hoi bai, zukaldatzen ez jarri berriro, Zukaldatzen ez. Oso ondo aizea. Oso ondo aizea. Bikain. Bueno, eta, programa hortan, ze jendera mango zenun, ze topatuko genuen programa hortan? Nik emango nuen denetio, Zu nahi bal, zuetareko zinan gonbidatu ez. Bai, karo. Ze kontatu behar da, zukaldaritzan munduko gauzak edo zuia salsa rosa behar dezut, ez da? Salsa rosa da importantena, benetako kotilloa gustatzez. Bai, Eta Euskal Herrian pizkat hoi falta da. Bai? Bai. A ber, ez da izango ere, nik ez... Eta hori ez da, ez gehala kotillak,
Zatik, gero jendek esaten du, ui, Telecinco, baina gero komentatzen zu, eta dana daki eze pasadan, ez da? Claro, ez hoi da, gero pelukerin danak trajatzea, nik esaten dut. Bai. Ni nahi enteatzen, baina jendeak argi daki behintzat. Ja, hoi da, jendek esaten duaren bezala. Telenovelak oize kutreri edie, oizenek ikusiko do. Gauza bat, zenba jendek ikusi do, Pasión de Gavilanes bere amonakin 188 kapituluak. Nik ez. Baina, jende askok bai, Claro. Bai. Arrazoi dezu, egia zan. Eta oso guztien dezu orduan bai falta dala olako zerbait, ez da? Duri gabe. Eta inkluso esango dizut, psikologa bezala zerbait positiboa dela. Bai, Bai, zebira, kotilloak ematen dute gauza bat dela, da superficial puntu hori daukera, orduan, entretenitu iten do, baino ematen digute aukera bat jokabideak aztertzeko. Ideia bat iteko ere, bai. Claro. Eta askotan bai identifikatuak sentitzea, zera torlako gauza asko pasatzen zaizkigu danoi, ez da? Hoi da. Eta orduan ezako da oso positiboa ze ikustezu, bale, honek hola jokatu du, hau sanoa da, hau toksikoa da, ze beste vuelta eman behar zaio, tal, orduan, psikologiara bai dago kotilleotan. Eta zein eramango zenun bai o izango zen kolaboratzea bat ola celebrity, zein dira Euskal Herrian celebrity ola gorenak? Ez dakit zein eramango nuke hola, baina adibidez Inigo Aranburu bai edo bai. Bai, Bai. Eta Euskal sortzaile asko, Iker Iribarren, aunque, pizkat heteroa da, baina, berdin do. Bai, Eta... nik gehiena Gay Sangers. Bai, Bai, Gay Sangers, hori beti. Edo Claudio Landa, adibidez. Claudio Landa, mola, bai. Hori bai. Gay Sangers delako gure rolloa. Ez que gizon heteroek ezakaten beste grazia. Ez, Ez, bakoitza ditu bere gauzak, hori da, naturaltasuna hola da, neskak eta gehiak oso graziosoa geha, baina gizon heterosexualak txika, pues ez. Ondo dago, bai, ondo dago. No tal heteros, Bastare. Eta, adibidez, zure sare sozialetan, zein biztuzak jo? Instagramen o TikToken, dane Facebooke bai, o Facebook ja helduentzako da? A ber, ni naiz old school dekoa, porque ni hasi izan Twitterren. Bai, vale. Osea, nahi ja, ezagutzen bali baina zu, ja ezean gaztea, osea, ja ez dituzu 20 urte, ja dituzu 26 gora minimo. Vale. Eta ni hasi izan, leheno komentatu betena, hola, juergatako ariak, zen nire ari oso ezagun bat, Euskal Herri Urban Fashion, porque moda ere asko gustatzen zait, eta orduan, egiten ditun ariak, estetika eta pertsonalitatean ingurun, pixkat umorea erabiliz. Eta orduan horraz nizan, gero gazteatik deitu ziaten, Ibon eta Alain, dialan ere oso lagunak, eta hauek ere baina emango ditun programa. Bai, Eta hortik nator, gazteatik nator. Ondo. Irati, hemen, itzein da itzein, aragia pregitu deu, Bai, joan jo, patara zuritzen nahi nahi. Gero gixatu ingo deu, ondo aizea, patatakin, zino be. Oso aragi xamurra dago, Bai, Kusiko zu, gero. Ze gixago zioa jango deu. Nire aragi gustaz zait, Bai, Bai. Danetikan jaten dezu, badao zerbait izaten zuna, Aragi horok, gauza pillo bat. Bai? Bai. Barazkiak eta hola ez, oitxaski, arraiak eta hola ez hainbeste? Ez, arraia eta aragi eta hola gustan zait. Igual gehiago, brokoli eta holako gauzak ez gehiago gustatzen. Ez. Nei, usai fuerta dakaten gauzak ez gustatzen. Osa, usaila hola ez bali badago zua, nik ezin dejan. Ez, Ez. Naiz pizkan niñata zen fuerta, baina bueno. Jangelan ebai trauma asko sortzeizko. Bai, Eskolako jangelan trauma. Gaina obligauta zaudenien jatea eta obligauta. Claro. Baina, etxeko usaiak ez dira berdinak izaten, Etxeko usaiak beti... Claro, hoi da. Hemen txe, ingo deuna da gero barazkik prakitu, hau atera deu, patatak hemen goxatzen jarriko ditugu, guantxo izuritzen desunean kaskatuko eta berta bota. Eunen baten bukatzen bali Eunen baten, bai, segituan bukatuko zu, lasai. Mikaina gutxen matia eta eman pixkatorri, bale? Bale. Ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Olanona jungo gea, arategira, eta segituan gaude bueltan. Kaixo Joseba, ni Xabi naiz, hemen gaude Beasainen, Olano arategian, eta arategie bera erakutsiko dizuegu eta baita odolkiak nola egiten ditugun. Arategi hau, 1963 urtean sortu zen, nire aitona monak sortu zuen,
gu gaituna matarizea zen, behasainen, eta esatezien ondo funtzionala zela karnizeri batek, eta ordu nola hasi zen probatzen, eta, bueno, hemen gara, gaur egun arte, ni naizela hemen 3. generazioa. Arategi honetan hainbat produktu saltzen ditu, bai etxeko araekin hasita bai txerrikie, eta gero baita ere, azkenen etxeko rosoa nola hiltzen deun, denetik egiten dugu, bai xerrak, txuletak, solomillok, eta gero bai egidala, prekozinotako janaritan dexente sartzen deula, eta bai egiten deula denetatiko potajea, barazki purek, txipiroiak baita egiteu, almondigak saltxan da tomaten, karrillerak, txekorranak eta txerrinak. 2018 urten ingenduna da, beste paboi bat horra muko handigo xogo bat erosi, Lazkaun, eta gaur egun ja olkik eta dena nik egiteu kantitate handitan. Egiteun olki mota die berduranak, oza ez die arrozezkok, die finagok eta jateko errezagoa bezala, o finagoa da. Eta, bueno, olki famoso hauek egia da txapel dexente ekarri dizkiguela. Behasainen azkeneko 12 urteetan segidan irabazi dugu txapelketa, eta, bueno, horrez gaine saiatzeka beste txapelketa dane aurrea ibiltzen, eta gustatzen zaigu ibiltzea. Bueno, eta guain jungo gea hemen dauken aurradorea, eta ingoiteu gure famoso dien olki hauek. Gaurkoan, odolki batzuk ingoitugu, gure etxeko espezialidadea dela, eta honek sari asko eman dizkigun produktua. Odolki egiteko behaiteu, txerri gantza, tipola eta porrua, gatza, kaiena molitua, oreganoa, odola eta txerri estea. Odolkiak egiteko aurrena egingo duguna da. Txerri gantza pikatu, kazuelan azpin botatzeko pixkat, ezetasun pixkat emateko produktuari. Gero, tipolak eta porruak garbituko ditugu ondo-ondo, pikatu alizateko, hau dala odolkin ingrediente gehiena ematen duna, porrue eta tipola. Pikadoran pikatzen jau, txiki-txiki egiteko pusketak, horrela produktu finagoa gelditzen da. Guain, gantzakin eta tipola eta porrukin, kazuela batea botako deu, eta kozinatzen hasiko gea poliki-poliki. Zun oso fuerte jarri gabe, ordutxo batola eukiko deu berdurak ondo inarte. Guain, denboraldi bajue dala aiga larun bat kilo egiten hasten, baina gero ja fuerte hasteganen azaro urria bendu inguru hortan, doblea o pixa gehiago ikia jau izan du gea. Eta saiatzen gea, egun bat lehenago prepatzen txerri gantza, tipola porrue dena pikau eta prepauta utzi, eta urren gaunen, goizen goiz jartzen dugu dena kozinatzen kaldera handi baten, eta atxalden enbutik ginen dugu, osea, enguztia ematiko guri, hortik gitea. Behin ja, berdurak inditonen, nahaztuko du gatza, kaiena eta oregano pixat. Eta gantz gehiago nahaztu ingo du. Ja, erabat jugoso gatzeko. Eta azkenik, ingo deuna da, enbutidora batea masoi bota, bertan odolakin nahaztuko genuen, eta behin odolakin nahaztuta, este naturalakin enbutik ingo genuke txorta bat eginez. Eta azken pausoa egostea da, guk iten deula vaporezko labe batean. Normalen odolkie uretan egosti izan da, baina gaur nola labe vaporekin daren, guk koitako labe baten egosten dugu. Bueno, Joseba, hemen dazkau odolkiak eta probatu nahi zunen, etorri Beasaina, Olano Arategira. Eskerrik asko eta aurren arte. Aupa, Xabi, gora Beasain, eta gora bertako odolkia. Ze gauza hona iten dezuen. Txapela hoien bezituzue, eta beste hainbeste, etorriko dianak. Ze hona gainea hor errelebua martxan daola, ez da? Hombre, bai. Ikusten dela beste urte askoan eukiko duela odolki irabazle hori gure etxetan dastatzeko. Eta, bueno, gora intzik familie guztiai. Bazkigu gaine ire amona, eta nere amona, Xabi, lagun minak ituen da. Besarka da handi bat, eta gurean jarraitu behar dugu hemen. Bueno, hemen txe, patatak martxan,
lasai, biun adonean gero energia emango jo, kanpotikan kurruskari gelditzeko. Eta hemen, olio hontan, txerria prejitu deuna, inbertitu barazki goxatu. Ze barazki moldatu goza? Oingo zuna da tomatea erraiatu? Ben, Tomatea erraiatu? Vale, Sekula indezu, hori? Nik ez etinen zerraiatu moztuten dut, pero... Moztuten dut, nik erakutsiko izut truko bat, A ver. hemengo mamila ateatzeko, bale? Eta horko mamila ateatzeko, behitu, nik iten diotena da. Bueno, horrekin errexo izango, Honekin. Iten dezuna da. Erditik moztu, bale? Puntatxo bat ite jo, ondo sartzeko labana. Eta gero, behin hola dakaula, hola iten deu, kontuz, hasta eskalekin, bai, pintura eskutia horrea, Azten dezu horrela, eta zapala jarri zau, moztu iteu desente, bale? Bale. Ordu nola gutezea, eta azalakin gelditu arte, bale? Bale. Gero azalak organikoa, eta mamila hor barrun gelditukoa, bale? Hoi zure kontu, eta ni jungo naiz barazkik mozten eta goxatzen. Oso ondo. Vale, indar pixkat imi hartza jo, oso ondo. Hola, perfecto, Pixka gehiago, indar pixka gehiago, hola, soinu pixkat imi hartu. Oso ondo. Bueno, irati, eta zu sare sozialetan. Zu filtroi gabea saltzezea, ezta? Zean bezala, ezta? Bai, eske, bakizu zendan nere sekretue, ezakatela ridikuloa iteko inungo beldurrik. Claro. Lotza, lapurtzeko, behar da. Claro, Gainditzako, total. aurrea. Bai. Eta, zu gusten dezu gainean, jendiak filtro gehiegi eta posturio gehiegi erabiltzen dula ere bai sare sozialetan. Nik uste dut, bira, horre esan behar duket, Euskaldunen alde gauza bat, iruditzen zaitela, Euskal sortzaileak, naturaztasun handiko pertsonak diela, Egia da adibidez, Estatu Espainiarren edo Amerikanok eta hola, bai duela, irudia askoz gehiago zaintzen du eta pixkat diala plazentak, basikak eta hola. Baina, esan beharra dauket, Euskal Herrian, aizupen nahiko autentikoa. Plazenta hori ez dut ulertu, zer da hori zehazki? Plazenta da, persona bat... Plazenta ez alda emakumeak umea azten dan lekua. Baina da, izateko forma bat. Izateko forma da? Bai, esateko persona bat denen oso planoa, oso basika. Personalidadik ezaken jendea. Vale. Eske bak zuze pasatzea, nik uste dut, zure personalidadea ez baldin badaldatu irugarren DBH-etik eta zure glow-up handina izan baldin da irugarren DBH-txika, pues gelditzen zea plazenta eta ezakezu ezer gehiago eskentzeik. Osa, uki berdiana da, eskolan trauma asko, izan rara bat, eta ero ja hortigoa. Ja. Izatikan orduan ja pasa ezu okerrena eta ja dana gora dijoa, ez da? Claro. Eta esaten desuna gatikan, zuk eukituzu ikastolan ere bai traumak eta momentu txarra pasa dituzu. Kristonak. Bai, Bai. Ni beti izan naiz pringada bat eskolan, baina oain esaten dut, eskerrak pringada bat izan naizela, pues oain gaur egun ezingo nuke asumitu, izana bat, direz, pertsona hori, popularetako bat, emango zitzen kriston lotxa, berkorek esan nahi du naizela, kriston plazenta. Eta beti izan naizen rarita bat, pues bira, pues hemen txenao. Zondo. Hala ikusi behar de gauzak, ez da? Claro. Gauza txardanak zozionek hartzen du, ez da? Hoi da. Eta, gauza ona ikusi behar da. Zeratikan txarra ibeira balima gaude, azkenian beti triste gaude, ez da? Claro. Eta gauza onak behitu behar da, dudi gabe. Bueno, hemen, nola zoaz? Oso ondo, no? Oso ondo zoaz, oso ondo. Zino, hemen ni batzuia pixa gorrituko eta gero bani joa, bai tipulina eta baitare piperra egin. Nik gauza bat iten bitarten zukeitituzu 8. Bai? Ez. Ba, eta nik gauza bat esaten ditien, zuk esaten dituzu 8. Baita, ez que nahi palikea. Bueno, eta leheno esan dezu jendia gustatzen zaizula aztertzia. Asko. Jendia ibeitzia, nondik noebiltzen da, nola erretzen dun, zeiten dun. Zertan fijatzen zea, nola aztertzen dezu jendia? Pues ni gehien bat fijatzen naiz, esaten duena baino, gorputza mugimendue, aurpegie, eta oso bisuala naiz. Esaten du hori bai, komunikatzeko modua dala, jendeak bere mugimenduekin da gauza asko esaten deula, ez da? Claro, eta nik uste oso importantea dela. A ber, azkenen, nik entzumen urritasuna duket, hori askotan izan dut. Orduan, audifonak ditut oain, Eta gauzera, zuko idaukezunen da kasu galera bat, orduan, bilatu behar duzu beste zerbait, informazio hori jasotzeko, ez?
Orduan, ni beti izan naiz... Garatzen dezu gehiago beste gauza batzuk, ezta? Claro, orduan, beti izan naiz persona bat, pues, fijatzen dela asko, jendean aurpegian, gestoetan, nola mugitzen den, zeatik isortzen da nola, zeatik inseguridadeak ekartzen du erreakzio korporal hau edo bestea, eta hola, eta gero beti izan ezela oso kotila bai, horrek asko laguntzen du, pues, jendearen gauzak, pues, informatzeko eta aztertzeko. Eta horrek eman dit, zer puntu positibo bat dela, interpretazio egiten detela, horrek pilo bat laguntzen dit. Así que hemendik, atxika almodo bat. Ona. Baina adibidez, zuk ikusten dezunean jendia, lehendabiziko impresio horrekin asko gelditzen zea? Ja datu asko jaten, beti ez da euneko una izango, baina ja datu asko ematen dizkizu igual, ez da? Bai, nik beti esatizuet gauza bat, izan bergea intuitiboak. Intuizioa oso importantea da. Nei, gertatu izan zait, igual, pertsona bat ikustea, eta, hola, sabelen zerbait somatzea, tipo, libra txarra bezala, hoi gertan zaizunen, kaso egin. Ezia prejuizioak, jendek esaten du, eske, hoi prejuizioak izango ja, ezia prejuizioak. Sentsazio hori, eske ni piztiz naiz, klaro, obviamente, intuizioaz piatzen naiz, ordu, sentsazio hori daukezunen, kaso jozu, eta ez fiatu. Bai, instintoa da superimportantea. Bai, instintoa garatuta dakau, eta milaka milioika urtean, eta zeuzegatik handa, ez da? Bai, baina, adibidez, esan dezun bezala, normalian esan dezuna, intuizioa eman dit. Baina intuizio hori de, kaso inber dio, baina igual ez da eguneko una, ez da? Batzutan gero, ai ama, o igual egun txarra daka, batzutan pertsona batei egun baten ezagutzen diolako, ja esaten dugu era hortako dala, ez da? Baina hori ez da intuizioa, Osea, gauza bat da, izu imaginau, goaina ezagutzen geha, eta pues, bazuk egun txarra daukezo, eta igual, pues, izan zea pixkat, sakarra, imaginau. Bai. Vale, hoi, nik ez pentsatuko, ja, sakarra izan delako pertsona hau, ja, esa pertsona ona, edo ez berekin filina izango, edo ez. Intuizioa da, ni itxi, honea itxi, zu ikusi, eta sabelen ze esate egiten. Zerbaitek egiten man, bai, hola, mala vibra. Vale. Zuze horoskopo, zea. Ni Tauro. Mira, Tauro. Ta? Zer da, Taurus? Tauroi jate asko gustantzaile. Bai, bai. Eta, egia esan, hori de bai horrela zea, gaur egun asko entzuten da hori, ezta? Segun noiz jaiozean, izarra hementzen daukan, planeta hori antzeon, orduan modu ontakoa zea, bestekoa zea. Bai, ezta? Bai, piztiz naiz. Eta zer da piztiz bat, adidez? Piztizia... Horoskopok bere zer ikusia hundia daka? Bueno, ezakit, egia izango da, no ez? Baina niri gustatzen zait, horren ingurun pixkat jakitea, irakurtzea, eta batez ere gustatzen ditena da, ematen ditena aizakiak, ezakit, imaginatu, norbaitek esaten bai, jotia, eske, soziedaden, ez? Jotia, eske irati, ezeari ezer egiten, hemen gaude denak gauza jasotzen, gauza egiten, eta zuzigarro bat erretzen, jatia, eske piztiz naiz. Claro, eske... He nacido para esto, ¿no? Claro. Vale. Osea, que aizakia jartzeko... Claro, zeatik, igual batzuk gehiago sufritzen dute, bestia lan nion dauela eta zigarra bat erretzen, eta gaizki sentitzen dira, baina zu ez. Ani ez. Ez que nik bak izan den ere lana. Horretak jaio inbiar da hola, ez da? Claro. Vale. Dago jendea talentua daukela, gauzak iteko, eta dago beste jendea talentua daukena, ezer ez diteko, baina konbentzitzeko aldamenekoa behaz dena egiteko. Osa, zu ikusten naizea, zari naizen egiten. Bai. Claro. Hori ere bai nik ikusten detena da. Jendeak badaude batzuk, adibidez, lanen eta gehiago gozatzen dutela dirua iten. Batzuk dira langilea bere lanian, baina tailer baten edo jatetxe baten. Nahi dude behaiek egon bi edo aldiz lan egiten ez beste langile bat hartu berren, edo zeo zeiterren, eta gehiago gozatzen dute jendiei kobratzen eta diru hori gordetzen eta ahorratzen, eta beste batzuk piztizak dira gastatzen igual, ez da? Bai, total. A ber, geho ni langilea naizela, aber hartuko tenik hemen fama de... Osa, ni langilea naiz, baina gustatzen zaiten gauzetan, pues, ukaldaritzan naiz langilea izango nahi. Ai, ama. Bueno, hemen txe. Martxan dakau, patatak behitu ja, txura hartzen nahi dira. Nik hemen zeitzen dira tomateak. Zuk oso ondo zoaz. Hau inberduna da bain murriztu, ondo erregozi, erregozten danean gainuntzeko osagaia botako izko. Bai tomate, bai ardo eta bai erramua.
Baina, bueno, lehen da bizi, ingo deuna da, beste reportero bat ikustea jungo gea. Ados? Bale, oso ondo. Patatak enmartxan dazkau, eta zehazki jungo gea, esarte arategira. Beste arategi batea. Eta gaurkoan ingo iguena da, txuri eta beltz. Ikusiko zu, ze gauza erra. Oazen ikastea. Egunon, Joseba, Pilar naiz, esarte arategitik, Elizondon gaude, eta gaurkoan gure arategia eta obradorea ikusiko ditugu, eta rezeta bat ere prestatuko dugu. Mila 1931 urtean ireki zen, Javier, hemen dugu Javier bere aitatxik ireki zuen, beraz bera da 3. generazioa. Horren ikusiko duzen bezala, arategi konbentzionala da, aragia bai aratxekia, bai xerrikia, pixka denetik saltzen dugu. Eta bertzalitik orain dela urte batzuk, pentsatu zen prestatutako platerak ere egitea. Eta, tema horretan sartu zen, eta geroztik baditu ja 15-16 urte hasi ginela. Eta, demanda bat dago, jendeak eskatzen du, eta hoi ere sartu dugu, eta hemen arategian saltzen ditugu gure prestatutako platerak. Eta, gure plateren artean nahiko gauze egiten ditugu, baina zerbait aipatzeagatik arrozak haunitz saltzen dire, ensaladilla rusa ere haunitz egiten dugu, eta baitere postre bezala komentatzeagatik esne presitua edo hemen letxe frita erraten diogunak ere exito handia badu egirran. Eta azken bola daunten ere interesa handia sortu du txistorrak, ez? Ja urteak dara mazkigu txistorra egiten. Horai dela, ez dakit, bizpeiru urte edo, final batean sartu ginen, eta gerozi badidu jende gustatu zaiola, eta demanda handia badu orai txistorrak. Eta txistorrarekin lotuta ere, erran bar da, hasi garela txistorrazko hamburguesa mini egiten, eta baitere txistorrazko bola, txistorrazko kroketa, eta, jende gustatu zaio, eta horrek ere arrakasta izan du, eta, ongi saltzen ari gara. Nahi nuke erran ere gure txistorra beti bildotz tripa naturalekin egiten dugule. Ez du erabiltzen tripa artifizialak edo kolagenozkoak edo beti tripa naturalekin egiten ditugu. Eta bertzaletik, gazta ere saltzen dugu, pixka bat, servizio pixka emateko, jendeak eskatzen du, eta, pixka bat komplementatzeko. Gure bezeroak, erran bar da, alde batetik badagola bezero igual, ez dakit, tradizionalagoa edo betiko erosketa, aragia, betiko gauzak erosten dituenak. Eta plater prestatuak naiz eta gero eta gehiago saldu, egia da perfila dela igual jende gazteagokoa, mundu horretan gehiago igual aritzen dena. Eta horren obradorera joanen gara, eta hemen saltzen dugun plater bat prestatiko dizuet. Gaur txurita beltza inbar dugu, hemen bazanen oso plater famatua da, beti da negian izan duguna, eta gaur presentatuko dizuegu. Lehenengo inen duguna da olio pixka bat batzen dugu entzean, eta hor baratxuria, tipula eta piper berdea ongi xeatua baratzen dugu. Horri gatz pixka eman eta ongi egin bar du, ongi potxatu eraten duguna. Potxatzeko denbora gutxi gora bera 12-15 minutu izaten dira. Behin hori pres dugunean, tomatia batzen dugu entze horretan, eta behin tomatia irekitan hasi delaik, odola xerrakatua paratzen dugu. Odola lehendik egosita dago, orduan ja zuzenean tomatian paratzen dugu. Hoi bildotxain odola egosia, eta gehiago horik gabe, hora gelditzen da. Gero bertzaldetik txuria xerrakatu. Hemen ikusten duzuen txuria, bildotx tripak dire berez, hemen egosten ditugu. Eta behin egosita, berdurakin hasten dire, bai porrua, bai tipula eta perrexila. Gatz pixket ematen zaio eta arroltzea. Horrekin pasta bat prestatzen da, eta ertzetan betetzen dugu. Behin betea dagolaik, egosi egin bar da, eta behin egosita hau da gelditzen dena. Eta xarratan zartainan prixitu, pixka bat, minuto bat edo segiduan pixka bat prixitu, eta odol horren gainean paratzen dugu. Eta hor pixka bat uzten dugu dena ongi zaporeak ongi nastea,
25 minutu, mantxo irekitan, saboreak denak nahasteko eta platera akabatzeko. Eta, bueno, izena, pues, hortik heldu ez, alde batetik berdurakin eta bildoz tripakiekin iten den zera, pues, xuria da, eta bildotxen odola berriz iluna ez, beltxa edo, eta hortik heldu da izena, eta beti xuri eta beltxa deitzen zaio. Astero iten dugu, ez dakit, 5-6 kilo, eta gero udan egia da beti salmenta gehiago badago, jende gehiago ibiltzen da, kanpotiketara jende gehiago etortzen da, eta hortan ja bikoiztu egiten dugu. 12-15 kilo astean. Aipatu ere, nahi izan ez gero, eskaerak hartzen ditugula WhatsApp bidez, eta bidalketak ere egiten ditugula. Bueno, Joseba, hemen duzue esarten egiten dugun xurita beltza, eta nahi duzuela eta nahi duzuenen dako, hemen gaude Elizondon esarte arategian. Mila esker eta ongi izan. Aupa Pilar eta prestatu ezuna. Ai, ama, ze gauza ona, Holako gauza guztien zaizkizu, Hombre, claro. Bai, ez da? Hoi bi arrautza pregetukin nila egun guztiako indarrak hartuta gongo nintzen. Zerrez eta ona, mitikoa, egia zen jandana hori, ez dakit doneste behaldene prestatu ziren egun batenan egon nintzala historiaz abokagoz batiten, eta ze gauza egarra. Bueno, eskerrik asko, eta gurian jarraitzeko hemen behitu hau, ja bihundu zaizkigu. Eta desein baino lehenuo, ingo dutena da, guain, tope eman zuai. Tope eman, kanpotikan kurruskari gelditzeko, eta barrutikan xamur. Bale. Eta beste alde hemen ere, martxan dakau. Barazkiak, barazurila, tipulina eta piperra, goxatzen, laizterringo deuna da, betu, zeituan, tomate bota, murrizten utzi pixkate bai, eta inbiar deuna da, oholkila ere geho prejitu inbiar deu, bale? Eta prejitzeko, betu, honek azala daka, eta zuritu inbiar dezu, bale? Bale, bale. Lehen, itezen da zen, horrela esen moztu, eta oliotan prejitu. Baina gero, azala, kiskurtu itea, txikitu, eta askotan puskatu ite zaigu. Ordu niten deuna da, suabe, puntillatxo batekin, hemen ikustezu nola dakan, azaltxo hau. Bai. Bi burni pusketa hauek endu, azala kentzei oso, eta gero mozten dezu, hola, gutxiko era, bi bihatzeko tamainoko. Bale. A ber nola eta zaiten, Lehen da bizi azala kendu, bale? Bale, perfecto. Suabe, kontuz. Bueno, hemen egoain tomatekin, eharki goaz. Bueno, esan dezu, lehen, txika modo bat, esan dezu, interpretazioa gustatzen zaizula, eta iziala gaina ikasten, ez da? Bai, interpretazioa egiten nahi naiz, binaien egiten dut. Binaien, bale? Bai, eta egiten dut antzerkia, eta gero kamaran aurrea. Nei gehiena kamara gustatzen zait. Ikuste zaizu, bai. Hombre, nei bira, osea, gehien gustatzen zaiten papera, dudik gabe da telenovela baten, eta ni naiz Paquita la del Barrio da zuzen da. Mexicana bat, rata de dos patas kantatzen zuna. Baina hori nun, telesai batian edo? Espera, abeslaria da, oain azalduko izutzea, tio, esate izutzen. Vale. Bueno, pues bera da, abeslari bat super empoderada, ranchera kantatzen ditu, oso telenovelako estilokoa. Bai. Eta nola nahi zen, Paquita la del Barrioren fan absoluta, neri gehien guztan zaizten paperak dia, tipo mujer despechada. Baina mujer despechada tipo, holako takoi batzukin, hola zigarro luze batekin, en plan, me estás oyendo inútil. Me encanta. Hoi izan nahi dut. Ai, ama. Hoi izan nahi dezu, telesaian. Bizitza errealian ema ikusten zaizu holako pixkat izatea? Hombre, claro, ni jende esaten nion, actitud pantoja, pues nola ustedes una izelan. Ona. Bueno. Eta, gero, esan dezu ikasten aizeala interpretazioa, ez da? Nun esan dezu aizeala ikasten? Binaien. Bai, Donostin. Donostin, bertan. Hoi da. Askotan konbertzea, astero gutezea, edo nola moldatzen zea horea? Pues iten dut, astean bi alditan. Astean bi alditan. Bai, hoi da. Eta gero korto bat grabatzen egon naize bai. Baina naiz protagonista. Bueno, eraman dut pixkatola hola, karizkenein. Ez zaizu, tamposta atzien lehen jarri zea eta izoratzea, ez da? Claro, es que nahi... Baina, bai eukiden nire momentue, baina protagonista bestea zan. Eta, karo, nahi guztazetena kamara bat akaparatzea. Eta zeite zenion, oztopo jarri eta hola? Arri txintxarra gota eta hola? Igorti garri izango zan, Ai, ama. Hau, ahi da, itxura hartzen, Bai, haue bai. Bueno, hemen txe, inbiarretena da guain, behitu erramo bat bota honea. Bale, bide bai. Hemen botako dugu.
Aragila. Ardo zurila. Eta ur pixkat ere, bai. Beitu, ura hartuko dugu, hemen. Gauzikina hola, baino. Hemen utziko dugu gixatzen lasai. Bueno, eta... baldakazu ja... Urrengo eduki adidez prestatuta. Nola jutezean moldatzen ze eduki jarri zure saretan? Pues bira, nahi, ez eta ukitzen nola prestatuta, ontan hau esan behar dut, ontan, egun baten okurritzen zai, tipo, gaur hauin behar dauke, eta grabatu iten dut. Eta gauzera, nahi gehien kostantzetena dela editatzea. Editatzea nahiko txarra naiz. Bai. Orduan, igual, norbaiten, baton bat igual esklabizatu inbarkoet beak editatzeko. Eta hola, gero... Eta nik hola bakarrik kamaran hitz egiteko, eta parte kreatiboa jartzeko, eta listo. Baina, bueno, esakat egun bat hola, ontan inberrauket edo ontan inberrauket, juten naiz pixkat, sortzen zaiten momentua. Pixkanaka. Hoi da. Eta, baina esan dezun bezala, pixkat anetik jartzen dezu, ezta? Bai, hoi da. Eta, ze sortatzen zaizu? Etorrite zaizu buru eta initen dezu, edo? Pendientea hori zaite, hemen utziko. Belarreta hori zaizu. Bueno, gero jarriko da. Txiki, eh? Bai, txiki, ja, bai, putzerak ere klan, erastunak, bai, ezta? Bai. Naiz super minimalista. Bai, dena beti kolore beixak, makillaje diskretua, oiare erroioa. Ondo, bai, igertzen zaizu. Txonismo asko eramatea, ezta? Guain emateu ondo ikusita da, hola, ezta? Ondo ikusita. Txonismoa? Bai. Bai, nahi, da, nire estiloa, eske ni obsesionatzen naiz gauza batekin, eta hor gelditzen naiz. Musika gustatzen lehen bazait, naho sorauta horrekin. Ordu, nahi gustatu zuten 4 urtekin, ikusi nuen Juicy Couture txandala, 2000ko moda eta hola esakute zugoatzen zean, eta jazta, obsesionatu zen horrekin, eta hori eraman nuen 2000ko estiloa nahiko txonia dela eta horrela. Eta, bai, eta gero ja egia da, modan jarritzela, garai baten igual ezagola hain ondo ikusita, baina gero ja, modan jarritzen eta oain txonismoa nahiko estilo polikea. Bai, eta. Bai, nien eiz ikusten, baina, goxatzen duna, goxatzia, ez da? Zu nola zinen 2000 garaian, ze jartzen zenun? 2000 garren urtean? Bai. 15 urtekin? Bai, bueno, alda izan 2000 eta sortzi, 2000 estiloa, 2000ko dekada. Ia zan, hola... Moda 2000eroa. Bai, nahiko altza zabalak, eroriak, hola... Txurfista antzea... Bai, epokak egitut, bakizu bizitzan evoluzionatu iten dela, eta neria ere ondia evoluzioak egia zan. Zagaltzak beraino, kaltzozio guztik ikusten zianak, ez? Hoi nere esemek iteure bai, zateu gola, jartzitu prakak gola goigoian, eta zateu, los 80, dola jartzea. Gero iteo, los 90, 2000, 2010, eta zateu gero, 2030. Ez da ginen bukatuko dituen galtzak, ez da? 2040 galtzi gabe. Kim Kardashianen ipurdiak inbukatuko zoa inbeste ateatzen. Ai, ama. Bueno, no dijo adolki hau. Bai, esku garbituko ditut, venga, june raskara garbitzea, lasai, june ze garbitzea. Ai, ama. Odolki jamostuko deu, honeaino, eta pregitzen jarriko deu. Ai, ama, ia izarritan jarri nez, baina... Galtza beraino ez ditu zemiak, beraino. Lai, ama. Hemen txe, olio berdinean, iragatzi deula eta kendu xio papurrak. Oida. Jarriko dugu oholkia pregitzen. Eta ingo deuna da, itxoen pixkat. Zeratikan, dena lez prestakau ja gure platera iteko. Galtza botako jau patatei. Horrela xe. Hau listo. Beitu. Garbituko zuo pixka baietakin, o nire lana da hori, bale? Bueno, ingo deuna da. Itxoin pixkat, zeatikan oholkia bai prezituko zaigula, baina inberde vuelta eta kurruskari utzi. Utziko dugu hemen txerrilla ondo gixatzen, eta segituan gatoz bueltan platera ratzea. Patatakin da, oholkia preziuta eta aragila gixauta. Bueno, goen dena listo, eta bagoaz platera eratzea, A ver. Girrikitan, hemen txe, gaur egun ikusi eta hause bazkaltzeko. Bueno, bakite bai zaudela topera oain gau pasa, ez da? Bai, atope gare, salxoa jartzen,
Eta, bueno, ez eta spoilerrik ingo, baina junta ikusi zuek. Bai, egia esan saio paregabia, hor jende harrakin, ez da? Ana Goitiakin zabiltza horre bai, ez da? Hemen gurekin nahi beste urtean egon dana. Kriston ekipoa, Kriston taldea, ondo. Bueno, hemen ze, betu ikuste nahi patata bajan, nik sukaldariak hau peatzean ajateu. Oso ondo. A ber, probatuko dut bat. Ze goxo dauden, Oso ona, Zuna dan patata, ahi ama. Tomatzen da nintzuritu betela. Bai, asko. Ondo. Jarraitu sukaldian, Hombre! Ekin, Hemenek aurra ikutuzo. Holki puxeta batzuk. Olaneo gaur arrozan agarri jo, baino, barazkin asko gustatzen zaigu, bakargan hemen bizkaitar asko daula eta arrozan esaten zate jartzeko. Ono, eta EITB-ko nagusientzako hemen deialdia, ez da? Goen kale berri bat, salsa rosa pixkat. Guazen salsioa jartzea eta guazen divertitzea. Bueno, besarka handi bat denoi, eskerrik asko horreteatik eta zuri etortzegatik. Eskerrik asko, amore. Agur.